Euskal Herriko kondaira zaharretan amalurra agertzen zaigu. Jainkosa da, izaki guztien bizilekua eta babesa. Berezko bizindarra du eta natura guztiaren sortzailea da. Lurra ontzi erraldoi bat da, ontzi mugagabe bat, non hildakoen arimak eta pertsonaia mitologiko gehienak bizi diren. Eguzkia eta ilargia amalurren alabak dira. Egunero, bere ibilbidea egin ondoren, amaren barnean aurkitzen dute babesa biek. Eguzki amandreak beroa eta argia ematen du, eta lurrean haren menpe dago bizitza. Ilargi amandrea jaungoikoaren aurpegitzat hartzen da. Hildakoen arimak argiztatzen omen ditu ilargiak. Batzuek diotenez, ilargi hitzak hilen argia esan nahi du. Ez da gauza erreza gaur euskal mitologia hitz egitea. Ezer ziurrik esatea behintzat, baina lehendabizi badakizu zer den mitologia? Erantzuna erraza da. Mitologia mitoen jakintza da. Baina zer da izatez mitoa? Lehen erlijioa? Egia da mito gehienetan jainkoak eta jainkosak aipatzen direla. Baina ez era berean. Erlijioen helburua da gizonari jangoikoarenganako edo jangoikoenganako bidea erakustea. Mitoek ostera ez. Mitoak nondik edo handik etorritako fabulak edo kondairak dira. Eta neurri batean gizateriaren eta jakintzaren eboluzioa azaltzeko erabili izan dira. Horregatik, esanahi handiko narrazioak dira, simbolikoak eta anonimoak noski.
Euskal mitoen errautsetatik pertsonai bat agertzen da lehendabizi, Mari. Mari izenpean, aipatzen den jeinu edo jainkosa Euskal Herri guztian da ezaguna. Gehienetan, dama edo senyoria esaten zaio. Bizkaian, Anbotoko senyorie, baina Marixekobako, Marie eta Marixere erabiltzen dira inguruko leize edo mendiren baten izenari erantziz. Askotan, dotore jantzitako emakume eder baten itxuran agertzen zaigu. Oñatin, ahari baten gainean ikusi izan dute. Anbotoko kobazula aurrean, ahariaren adarrean, urrezko harimataza bat biltzen ere ikusi izan dute. Justiziaren jainkosa dugu Mari, zintzotasunaren defendatzaile eta injustizien aurrean zorrotz jokatzen duena. Jeinu honek gezurra, lapurreta, emandako hitza ez betetzea, pertsonenganako errespetu eza eta harrokeria arbuiatzen ditu. Aldiz, besteenganako laguntasuna saritzen du. Kondaira batek honela dio. Behin batean, Aloñako mendizulo batera ardi bat erori omen zen, eta Arantzazuko prailemotz bat haren bila sartu omen zen eskapularioa jantzita. Zulo horretan, dama Andrea, Mari, ikusi omen zuen ilea horrazten. Aberastasun eta bitxi ugari zinguratuta. Ezertxo ere elkarri esan gabe hartu omen zuen ardia eta ostera ere irten omen zen inolako kalterik gabe eskapularioari esker.
Gentillak. Euskal Herri osoan dira entzunak pertsonai mitologiko hauek. Gentillak kristautasunaren aurretik bizi ziren pertsona fedegabeak omen ziren. Giza seme basatiak, erraldoiak eta indartsuak ziren. Leku batzuetan begi bakarrak. Jeinu hauek lehenengo mehatzariak izan ziren, lehenengo nekazariak, lehenengo errementariak, lehenengo errotariak. Kondaira zaharrek diotenez, laino distiratsu moduan zetorren jainko zerutiarra iristean, gentil guztia gentillarri izeneko trikugarri baten azpian lurperatu, eta horrela desagertu zen gentillen leinua. Oñatin ere ezaguna da gentillen presentzia. Kondairak dioenez, garai batean Torre auzon ez zegoen zubirik. Urrexolaldera edo Araotzaldera joan nahi zutenek erreka zeharkatu behar izaten zuten. Eta euri asko egin eta erreka handituta zetorrenean, egunak egin behar izaten zituzten zain erreka zeharkatu ahal izateko. Behinola, gentil bat pasatu omen zen handik, eta aldameneko baserriko alabaren edertasunak liruratu egin zuen. Hainbesterainokoa izan zen, etxeko anderearengana jo baitzuen alaba berarentzat nahi zuela esatera. Baina emakumeak bazuen gentillen berri, bazekien ahalmen handiko izakiak zirela, eta ez zuen horrelakorik nahi bere alabarentzat. Gauzak horrela, tratua eskaini zion. Alaba berarekin eraman ahal izango zuen, baldin eta gau bakar batean erreka zeharkatzeko zubia egiten bazuen. Hau da, oilarrak goizeko kukurrukua egin aurretik zubia eraikitzen bazuen. Gentilla pozez saltoka berehala hasi zen lanean, jakin bazekien horretarako gai bazela. Korrika, aitzgain aldera jo, bere eskuekin arkaitzak hautsi eta ziztu bizian bizkarrean ekarri zituen zubia eraiki beharreko tokira. Eta harri horiekin zubia eraikitzen hasi zen. Gauak aurrera egin ahala, makina bat buelta eman zituen aitzgainera gure gentillak. Baserriko emakumea ordea, gentillaren lana ikusirik beldurtu egin zen, eta alaba haren eskuetan utzi beharko zuela pentsatzen hasi zen, baina ez zuen horrelakorik nahi. Horrela, zubia eraikitzeko gutxi falta zela, kandela hartu eta oilategira jotzea erabaki zuen. Oilategira sartu zenean, oilarrak argitasuna ikusi eta eguna zabaltzera zioalakoan, kukurruku ozen egin zuen. Kukurrukua entzutean, zubia amaitzeko azken harria jartzea falta zitzaiolarik, gentillak dena bertan bera utzi eta txintxiketan egin zuen alde, eta neska ederrura baserrian gelditu zen. Oraindik ere, ondo begiratzen baduzue, ikusiko duzue zubiari harri bat falta zaiola. Eta aitzgainera begiratzen baduzue berriz, bistan daude gentillaren lanaren arrastoak, edo zela uste duzue sortu zela aitzulo. Baina izugarri, zaki
hortzi zeruan bizi den jaungoikoa izateaz gain, zerua izendatzeko ere erabiltzen da. Hitz asko datoz hortik, oskorri, oskarbi, hortzadar, ostegu. Europako iparraldeko herrietan ere antzerako zerbait gertatzen da. Tor zerua da eta baita jaungoikoa ere. Thursday, ostegun. Gaztelaniaz ere, jueves, erromatarren Jupiter jainkoari eskainitako eguna izendatzeko erabiltzen da. Hortzegunak beraz, zeruko jaunaren eta bere trumoiaren eguna esan nahi du. Torrek bere mailua zeukan bezala eta Jupiterrek suzko gezia, hortzik bere tximistarria du.
Euskaldunok mundu mitologiko bat sortu eta transmititu dugu belaunaldiz belaunaldi milaka urtean zehar. Hasieran, haitzulo atariko sutondoetan kontatzen ziren elezaharrak. Geroago, baserritako sukaldeko sutondoetan. Transmisio hori guztia ahoz aho eginda milaka urtez. Izan ere, euskaraz idatzitako lehen liburua oso berria da, 16. mendekoa, eta euskal mitologiaren biltze lana are eta berriagoa. Gure mitologian baditugu mamu eta sugeak ere. Hor azaltzen zaigu sugar, suge, ar izugarria. Lurrazpian bizita eta leizeetatik naiz zuloetatik kanporatzen da. Deabru gaiztotzat hartzen da toki askotan, eta ataunen adibidez, gurasoen esanak ez badira betetzen, sugarrek zigortu egiten duela esaten da. Leku batzuetan kontatzen dute tximistak bezala zeharkatzen duela zerua, burua eta buztana sutan dituela. Akerbeltz baten itxurako jeinua da. Etxe aberen zaindari eta sorgin naiz aztien buruzagia azaltzen da. Eragin ona du bere babesera utzitako animaliengan, eta bere horiek sendatzeko gaitasuna ere badu. Horregatik, aker bat hazteko ohitura dago zenbait baserritan, etxe abereak babestuko ditulakoan. Sorginen eta aztien batzarrak zuzentzen dituenean ordea, bere alde iluna azaltzen zaigu. Batzar horiei
akelarrea deitzen zaie. Infernuko lur sakonetatik entzuten da haserrea, eta aginez beteta dago handik dakarren barrea. Oso beltza du azala eta odola berriz jarrea. Buru gainean zorrotza luze, eidiren adar parea. Zapaltzen dabil gure aurrean, gauza txardenen larrea. Aurrera dator hau da beldurra, sentimendu kalambrea. Taker beltzen magia beltzez, hasi da akelarrea. Taker beltzen magia beltzez, hasi da akelarrea. Aintzinatik, eguzki jainkoaren zikloaren inguruan hainbat sinesmen eta ritual sortzen joan da. Horietako bat, udako solstizioaren eguna da. Egun mitikoa alajaina. Gizakiak ospakizun horietarako erabili izan ditu naturan aurkitu dituen oinarrizko elementuak. Sua, ura eta landareak. Sua eguzkia ordezkatuz eta landareak lurra ordezkatuz. Ospakizun horietako bat akelarrea izan da. Akelarreetan aurkitzen ditugu sorginak, aztiak eta akerbeltze ere. Sorgina emakumezko jeinu gaiztoa da. Aparteko doainak ditu eta hainbat kalte eragiteko ahalmena du. Matxurak, gaixotasunak, heriotza misteriotsuak, itsasontzien urperatzeak. Emakume hauek talde handia dute eta gauez ospatzen dituzten batzarretara joaten dira hegan.
Bada eguzkiaren inguruko beste egun berezi bat, negu burua. Udaburuan bezalaxe, hor ere sua da protagonista, baina udan ez bezala, orain etxe barruan egindako sua da. Eta garai horretan, olentzeroren etorrera ospatzen da. Abenduaren 17 eta 23 bitarteko egunei, Frantzian les solegies esaten zieten, hau da, o jaien denbora edo olentzaro. Kondaira zaharrek olentzero azken gentila dela aipatzen dute. Kristauen jainkoa etorri zenean, gentilak desagertu egin ziren, baina batek iraun egin zuen, eta honek eman zien herritarrei Jesusen jaiotzaren berri. Olentzero izan zen hori. Galtzagorriz jantzitako izaki txikiak dira galtzagorriak. Bizkorrak, biziak, onak eta jostariak dira jeinu laguntzaile hauek. Jabeak orratzontzi edo kutsatxo batean gordetzen ditu eta haren esanetara daude edozein lanetan laguntzeko. Gordeleku duten orratzontzia irekitzean, nagusiaren buru inguruan biraka hasten dira, zer egitea nahi duen etengabe galdezka. Jabeak agindutako lanak gauez egiten dituzte, eta etxekoen pozerako
amaituta izaten dituzte lanak hurrengo goizerako. Lamiek emakume eder itxura dute gorputzaren erditik gora, eta hankak berriz, oiloarenak, ahatearenak naiz ahuntzarenak. Lamiek artilea lantzen dute, trikuharriak, etxeak eta elizak eraikitzen dituzte. Eta arropak garbitzen dituzte. Baina oso atsegin dute beren adatxederra orraztea urrezko orrazi batekin. Normalean, erreka edo urmael baten ondoan. Haitzulo edo erreka putzuetan bizi ohi dira. Esan ohi da, lamiak ezetzari esker bizi direla. Hau da, nekazariek aitortzen ez dituzten ondasunen gaineko zergak bereganatzen dituztela. Iruzurraren kontrako eta zintzotasunaren aldeko jeinu gisa agertzen zaizkigu lamiak.
begi bakarreko gizon erraldoia da jeinu gaizto hau. Lanbidez, artzaina. Herrietako gazteak baitu eta jan egiten ditu piztian kerronek. Eta hori dela eta, izua eragiten du Euskal Herriko zenbait baiaratan. Adi guztiok, Basa jauna eta basenderea basoan ibiltzen dira. Haien izenek dioten bezala, basoko jauna eta anderea ditugu. Jaun andere basatiak. Basoaren sakonean edo leku garaietan dauden haitzuloetan bizi dira. Izaki handi eta izugarrien itxura dute. Jeinu hauek basoaren eta naturaren zaindariak dira. Artaldeen babesleak dira, horregatik, ekaitza datorrenean orroa botatzen dute artzainako hartarazteko. Orroari esker, artzainek garaiz jartzen dituzte artaldeak babesean. Otsoengandik ere babesten dituzte artaldeak. Ardiek, Basa jauna edo basanderea hurbil daudela sentitzen dutenean, zintzarria astintzen dute, artzainak lasai egoteko, otsoak ez baitira gerturatuko. Eguzkiari esker, egunez izpiritu txar bakar batek ere ez zituen gizakiak mehatxatzen. Baina eguzkia lurraren magalean zegoen itsaso gorrian murgiltzen zenean, gaua jaiotzen zen. Gaizkiak gaua heltzean,
bere gordelekutik irten eta gizakiak mehatxatzen zituen. Orduan, gizakiek Amalurri zerbait eskatu zioten gauez gaizkiari aurre egiteko, eta Amalurrek eguzki lorea sortu zuen. Eta esan zien, gauez ez irteteko beren bizilekuetatik, eta etxeetako ateren gainean eguzki lorea jartzeko gaizkiaren kandik babesteko. Harrez geroztik, Amalurrek esandakoa egin zuten gizakiek, eta ez zuten gehiago jasan gaizkiaren mehatxurik. Izango gogoan, eguna egunekoentzat eta gaua gauekoentzat.